Hona, Euskal Herria eta Tolosa ezkerretik giza eskubide guztiak ardatz hartuta eta demokrazian sakonduz egin nahi duen taldea. Tolosarrekin batera, Tolosa justuago bat eta solidarioago bat egiteko asmoa duen taldea. Hona Tolosa bildu. Oztopo guztien gainetik, ezkerreko, independentista, solidario, baina batez ere, demokrata sentitzen den guztiak aukera bat izan behar duelako Tolosan ere bai. Izan ere, Bilduren formula argia da. Alderdi interesak alde batera utzi eta behingoz garbi hitz egiten duen eta hitz egindakoa beteko duen aukera da. Koalizio berritzailea. Formula berritzailea. Ausarta, ilusioz betea, gogotsua. Harrotasunez, baina harrokeriarik gabea, egiazkoa. Baina gauza bat argi izan behar dute beste alderdiek. Gure lasterketaren hasiera beste edozeinaren pare joan behar du. Zenbat froga gehiago eskatu behar zaizkigu guri. Guk esaten dugu argi, giza eskubideak, guztiak, baita eskubide zibil eta politikoak, guztiontzat, gizon eta emakume bakoitzarentzat. Errespetua exigitzen dugu. Benetan pentsatzen dut, nazioarte mailan demokrazia errotuta duten herrialde batean guzti hau pentsa ezina litzatekeela. Bildu Tolosa, animo. Hilabetea dira jada lanean jarri ginela. Hilabeteak gogoz beterik herri diagnostikoa egiteari ekin geniola. Ostean, ondorengo 4 urtei begirako herri programa lantzeko. Lan honetan bidelagun izan ditugu dozenaka Tolosar, beraien denbora eta jakintza musutruk eskaini digutenak. Ilusioz eta indarrez aurkitzen gara gaurkoan. Lan itzela egin dugu honaino iristeko. Aurrez, beste asko egiten moduan, egun beste asko egiten duten moduan, eta herri honek behin eta berriz frogatu duen moduan ere, etorkizunean beste batzuk egingo duten bezala. Hemen beraz, aurretik eginiko guzti horri segide emateko etorri gara. Gure ametxetan, hainbatetan buruan izan dugun herria eraikitzeko aukera dugu, guztion artean, anitzen artean, bildu eta bide egitera goaz. Erabaki hartua dugu eta aurrera goaz. Haize berriak beharrezkoak direlako. Udaleko giltzak herriari emateko garaia delako. Euskal Herria maite dugulako. Elkartasunean oinarritutako herria aurrerakoia nahi dugulako gatoz lanera. Kolore ugaritako mundua, hizkuntza eta kultura txikian hitzez hornitua maite dugulako gatoz lanera. Bakea eta justizia nahi eta behar ditugulako gatoz lanera. Euskal Herriarentzat burujabetza eta erabakitze eskubidea nahi dugulako batzuk, independentzia mugarri dugulako beste batzuk, baino jakitun, anitzen arteko elkarlanak eta lan bateratuak emango gaituela etorkizun oparo eta emankorrera gatoz lanera. Hauteskundetara aurkezten gara Tolosar askok bizi duten bizi baldintza zailak eskatzen gaituelako, langabeziak eskatzen gaituelako, enpresa eta langile askoren egoerak eskatzen gaituelako, etxe bizitza duina lortu ezinik dabiltzanak eskatzen gaituztelako, emakumeen eskubide berdintasun ezak kezkatzen gaituelako, espekulazioak eskatzen gaituelako, gardentasun falta kezkatzen gaituelako, udalaren egoera ekonomiko larriek kezkatzen gaituelako, aparken lekuak, etxe bizitzak, euskarak, ekonomiak, ingurumenak, lurrak, zaborrak, bila motibo ditugu hobekuntzan bila lanean jarduteko. Gutako gehienok eremu desberdinetan, herri mailan lanean jardun dugun pertsona gara. Kirola, musika, ingurumena, euskera, ekonomia, enpresa, sindikalgintza, gazteria, emakume arloa, eta etorkizunean udal erakundetatik ere lanean jarduteko konpromiso hartzen dugu, eta gaurkoan konpromiso hori zuen aurrean hartu nahi izan dugu. Herria beratik eta ezkerretik eraiki behar dugu. Guztion artean, anitzen artean, arazoak alde ezberdinetatik ikustean, irtenbideak argiago ikusten bai dira. Ekonomia eredu neoliberalari bizkarre eman eta privatizazio sesioi stop esateko garaia iritsi zaigulako aurkezten gara hauteskundetara. Gu ez gara jauziko promesa errezetan. Ez dugu handi nahikeria ziragarpen handirik egingo. Guk zuen aurrean hartzen dugun konpromiso bakarra, lanerako konpromisoa da. Zintzotasuna, gardentasuna, eskua garbi eta herri sektore guztiekin batera lan egiteko konpromisoa.